Iraola Artetan 40 urte baino gehiagoko esperientzian liderrak desitxu eta garbiketa industrialetan. Partikular, auzo komunitate, udal eta administrazio publikoentzako garbiketa lanak egiten ditugu. Zerbitzu eskaintza zabala, odi garbiketak, putzu, hondakinen garraioa, ur lanak igerilekuak. Urteko 365 egunetan 24 orduko zerbitzua.
Arizkunen ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba. Pentsu irinen fabrikazioa, pentsu granulatuen eta mezkla idorren salmenta. Burdindegi materiala, haziendantzako botikak. Gasoila A eta beren salmentan. Baztandarra kooperatiban hurbileko zerbitzua. Dantxarinean Landibar bentan, merkatal zentro praktikoa eta guztiz osatua. Denda komertzio galeriak, kosmetika, lurrindegi, marionaut, denda espezializatuak arropetan, aur gazte eta helduentzako marketako arropetan. Bitxi denda. Ahaztu gabe zure etxe bizitzak behar dituen era guztietako elektrogailuak. Disfrutezazu gure jate etxetaz eta sagardotegitaz. Eta eguna behar bezala bukatzeko giro atseginena martxa onenarekin. Lanubak zabaltzen dizkizu ateak. Simon Taska Zunbilan duzu. Gosariak, bokatak, platerak, pintxoak, kasuelak, eramateko pizza beroak, nahi duzun hori eska dezakezu Simon Taskan. Giro herritarrean. Simon Taska Zunbilan duzu Amakontxa gasolindegiaren ondoan. Gogoratu, Amakontxa gasolindegian denda ere badugula. Bidaierako naiz etxerako behar dituzun jakiak eta autoaren mantenimendurako gaiak aurkituko dituzu, aparkatzeko inolako arazorik gabe. Erregai banatzaileak ere bagara, eguneroko zerbitzua, etxean goxo-goxo egon zaitezen. Dei gaitzazu. Simon Taska, Amakontxa gasolindegian. Esperientzia eta berrikuntza. Zatoz gu dastatzera. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Iraola artetan 40 urte baino gehiagoko esperientzian liderrak desitxu eta garbiketa industrialetan. Partikular, auzo komunitate, udal eta administrazio publikoentzako garbiketa lanak egiten ditugu. Zerbitzu eskaintza zabala, odi garbiketak, putzu, hondakinen garraioa, ur lanak, igerilekuak. Urteko 365 egunetan 24 orduko zerbitzua.
Iraola Artetan 40 urte baino gehiagoko esperientzia liderrak desitxu eta garbiketa industrialetan. Partikular, auzo komunitate, udal eta administrazio publikoentzako garbiketa lanak egiten ditugu. Zerbitzu eskaintza zabala, odi garbiketak, putzu, hondakinen garraioa, ur lanak igerilekuak. Urteko 365 egunetan 24 orduko zerbitzua. Baztanberri auzo gaztean ostatu berri bat duzu. Koloretsua, freskoa, terraza eta guzti. 20 kasuela desberdin dituzko aukeran. Bokatak, sandwichak, hamburguesak, frituak, pintxo mota kuadrilla bat baita. Eramateko nahi izan ez gero, problemarik ez. 3 ostatua, betikoa, baina desberdina. Saldo badago. Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak, trufak urrakin egina, txokolate almendrarekin, txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bisita web orria. Almandozen Beola jatetxea. Beheko jangelan menua eta karta jateko aukera. Goiko solairuan ospakizun berezietarako jangela. Ezkontzak, jaunartzeak, bataioak, talden bazkari eta afareak. Kalitatezko sukaldaritza. Hau dena etxetik hurbil. Almandoz, Baztanen.